Kaixo eta egunon, ongi etorriak zuekin izketan Gari Infernu. Eta hementxe ari gara, hementxe ari naiz zuzeneko berri batean, ezta? Eta tituluan ikusten duzuen moduan, hau da Rocket League. Eta badakizue, urriak 10-tik 30 bitartean, izen ematega irekita dagoela Rocket League txapelketa parte hartzeko, beraz, hemendikan guztioi animatu. Eta gaurkoan zer egingo dugun, egingo duguna izango da jokatu, baino txapelketa moduan, ikusten zuen bezala oraindikan ez daukat klasifikaziorik, hementxe ikusten den bezala, eta momentu gutxo batean ea dena ongi haitzen dut begiratuko dut. Vale, musika pixka begiratuko dut, jetxi behar da, vale, primeran. Orduan jetxi. Vale. Nik uste horrela, listo. Eta egingo dudana da klasifikazioak jokatu, 10 partida jolastu behar dira, beraz 10 partida jokatuko ditugu, jarraian, bata bestearen atzetik. Beraz, goiz honetan ez baldin baduzue zer egin, eta Rocket League gustatzen baldin baduzue, hementxe naukazue. Lehenengo partida sartu gara da, honeko, nola ematen den. Konzentrazioa. Ai. Ea ba. Ez dirudi honek. Ni bezain txarra dela dirudi. Hola! Bizkar urri dateat. Dios. Berutu gabe jolastia, ez tekerrexea izaten, Gol! Bat eta 8 markagailuan. Ez baldin badut asko hitz egiten, normala da konzentrazioa batikan, Ez kezkatu. Opa. Ahí va, hostia, handiat. Vale, a ver, zer egiten duen berak. Opa! 2 eta 8 markagailuan. Bueno, lehenengo partida izateko, ez dago oso gaizki, ez da? Egia esan, Rocket Leaguek dituen egan ekitek aukera eta hori ez daukat oraindik landuta. Ai,
Baina indikan hori praktikatzeko daukat, baina tira. Maila dudana daukat eta bertan jolastuko gara. Nire estrategia bestearen akatxeetik itxaron eta aurre hartzea da, besterik gabe. Apa, eskufreno eman da. Gola sartuko xek. Hor nire fallua izan dek. Ai, bala. Baina tira. Horrendikan ez dago partidu amaituta, beraz. Tentu pixkatekin jolastu behar gara, behar naiz. A ber, egiten duen nire aurkariak guzteko. Nire fallua berri nore. Bez, horrekin kontu zibili behar da. Berak ere estrategia berdina egiten hasi da. Bera, veterano, ba. Ni ez. Ahí va. Broma ahí. ¡Hala! Venga, azkenen aukera hori bikaina izan depa, Baina gola sartuko xek. Uste nahinak. ¡Ai! Venga! ¡Hala! Este posible. Hiru eta bi azkenean, bita hautsi da, hori gertatzen da. Venga. Bueno, aurrengo partida, kaput. Tira, ez du asko axola. Vale. Bai. Vale, venga. Partida berria. Bronce. Vale. Ahí. Manchiopa. A ver. Vale. Las hay. Bueno. Lehenengo partida amarretik ikan. Uts. Vale, oso ondo. Bueno. Yo hasi ditu.
Ai. Bai, horren ikan nahiko txarra nauk. Zein, gozi upa. No. Txapelketantzako horren ikan denbora badago. Berriz. Bai. Vale, hau ni baino hobeago deke. Argiziok. Ai. Bueno, hor nik harrapatu zio. Berriz. Ole! Hori, bai geldik eta bikaina. Ai, dio, baina biak, bastantes. Gora. Bai, gora. Ai! Ai! Utsi egindik. Epa! Hemen ez tekin joiz. Akita ez egertatzeken. Utsi egindik. Este me rajo. Ya. Ai, va goitik kan. Goitik. Ole. Aupa. Ai. Pena, ia. A ber, gol basartzeko aukera daukan. Pam. Kalau satu sih, terus.
Honek irabazintziak. Sea raro, ba. Bueno, pitik huts. Ondo. Ondo, primeran. Bueno, plano bat emantziatek, etxe gutxi. Vale. Parapapam. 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 Parapapapapapapam. Parapapapapapapam. Ai, macho maitia. Bi partida huts, ondo. Vale, beste urrengo partidera guazen. Venga. Bueno, batean goek, no? Ni bezain txarra dana. Ose. Ez, golazoa. Ez. Hey. Bueno, garki hasi gaitu. Ai. Hoi trampa, Ni bezain jende txarrakin. Harry Berkoli. Ondo. Venga. Este es posible, Bueno, bai, posible badek, txarra izatian asuntua hori izate. Estik. Hoi bai, gol. Ja, nire arma sekretua ban hori, ez dizuen erakutsi nahi, baino. Etekia nola indiaten, a ber. Ondo. Ondo. Hoi ba. Gainetik bazen hau. Ondo. Fallo técnico. Este gizan kolpe txarra, baina Bai. Bueno, igual opai de nivel en charra, Ona. Geldik eta bikaina indik. Ai. Vale, ni ordena. Intervención. Este ya tonto calcula tú. Este ya tonto calcula tú. Va. A ver, va. A ver, barrose again, ángulo. Bai. Rimeran. Colori bikain. Ez dago gaizki egiten ari ese partido. Meiko interesgarri da bai. Ai.
Vale, ondo itxaron dut. Ea ba orain. Bere buru egola zatoko zekenean. Ez, akatxe bikaina. Ai. Unok, egan. Berriro berdin egin dira. Oh! Beak eutxe egin di. Está corto de... Ah. Ai, marrola! Bai! Bueno, neko berditu dago partida hau, oso interesgarria jolasteko, ikasteko ere, egiten ditugun akatsaetatik ikasi berbari da. Beraz, bueno, pixkana, hain hau trukua hartzen. Jo. Jesus. Etxe agarra. Ez angulua, ez tegizan hona. Vale, a ver. Ai, porri egin emantziat. Ai. Hoenik anez dira kontrolatzen, mediatzen bezein ondo. Hola. Apunteri bikaina. Matxeot, bai. Ai! Berrintzako kera horri pila, Nice! Ufa! Bai, berdinketa! Ah, hementxe! Ai. Oba. Epa, denok enterau. Ez? Oh, bai, buen disparo. Bai, ondo jolastuta. Partida interesgarri izan da. Azkenean berak irazi du, baina oso interesgarri izan da. Ni baino hobeto jolastu delako. Primeran, irutik huts, ondo. Primeran. Parapapapa. Irutik huts. Oso ondo. Bueno, pixkana ari naiz, ez? Hobetzen. Hombre, jolastu esetikan pixkat ikastera, ba, normala da, ez? Hobetzea, baina. A ber, oraingo partida honetan zer egiten dudan. Rompoa. A ber, nola jolasten duen.
Honek mareatzea jozu ere ba. ¿Ves? Joder, botian este kontrolatzen denigan, nahi gabindik, baino. Ai. A ver, va. Ahí. Oh! Nik hori nega besartu jat. Earki. Efektu hori izan de presizio absolutu gua. Beti berdin. Bueno, en guantan ez. Ni baino beto kalkulatik. Ei. Oso ondo. Bai. Ole. Nik ebasek ilatu horiten, amiko. Lagun. Opa. Tak, ikutua eta barora. Bikain. Bina. Bueno. Atrasatek hori. Oidek suertia, rebotia ondo ateatzia. Esak, hori nega bindik. Oidek suertia, txo. Engantan neria. Hori da bai, neria. Suertia zekenean nik egola sartzea, ti. Oso ondo. Bueno, zera tokatuko zarete. Ez tekatea baina, illa. Oi, zera punteri hona sekatez, postetan joteko.
Ah, ni txikito, bai, ni txikito nahi. Ai! Josus! Ez, dizatuko. ¿Ves? Anguloak etxeko. Ez! Ai, amatxo maitia, zer rebote ona. Txako genen gustatzen ez dik pasatzen, Qué majo. Ai. Berriz nahi lertuzi aquí. Me he hecho faltekan. Ah! Ondo, jolastuta. Etxe gizema galdu izkiaten dira. Lautik utx, ondo. Primeran. Bai. Bueno, a ver. Baten ni bezain txarra ziokena, ez? Ose, otanako nahi tu mundu enten. Ez dilatu lertzen, ni. Ez dilatu lertzen. Zergatikan. Opo. Vale, ni bezain txarra dek. Bai, tani beha baino txarro. Osea que... Bai! Bueno, igual hau irabazteate, ni bezain txarra dek. O igual pixer gehiago. Bueno, a ver. Ez? Vale. Ondo eta zaiten trukua. Ondo ziak. Bueno, ni ire txarra nauk, A ver, kontutan eukita, Bueno, empecé a jugar. Vamos, a toque bere buruai. Ai. Vale. Vale, a ver. Baina... Bai, bere burua izartu ziok, gola. Bueno. Danak izan gara, hasi berriak. Ui, baka mazte dik. Ondo.
Estoy diciendo que echar agua, mira ni. Emango ziok, no? Ona! Gelik eta onainik. Oi! Nere burua izatu zio! Bueno, gertatze eki. Lehenopeak bat beste adikan, ez? Oh, kabum! A ver, va. Josepo. Ai! Oengoan, nik indiretakatxa bai. Para pa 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 pa. Bere akatxataz oain ni baliatu naiz, bai? Primeran. Bueno, oanikan ez dira esango irazi oanikan, ze... De repente igual... Hogeita marko estatu zizkiak, Bueno. Uy, epa. Batira basidet, batira basidet. Pa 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 pa. Venga. Bostetik bat. Ai. Ondo, erdia itxetuk, bostetik bat. Muskat. Media eskaxa marra irutzen zetek baino. A ver, va. Para pa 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 para pa pa.
Ez ez egiteko. Oh! Usten diat. Yupa! Berba. Interesgarria. Hora, no? Ondo gari. Indar gehiagikin. Hola, egatzek. Hola, este que da iría. Oma, explosión. Tan ikutzen diat. Bailo teknikoa. Ia. Bueno. Ja, ja sako zarra nahiten, hau pixkate. Aipa. Bosteko hauts, 2 minututan. Leire, holako. Opani! Bueno, a ver, va. Huepo. Ya. Eta barrura. Bueno, hau irasita urrengo ganak galduingo eskiat, ez? Bai, hau, izango ban... Eba. Bailo. Ui.
Vale. Ahí va. Para pa. Mancha. Pum. Ah, ondo. Ondo. Bai! Eta lau! Oso ondo. Vale, momentu txaten, oantxe, torreko naiz. Bueno, hemetxe nago bueltan. Arazo tekniko bat konpondu behar nuen. Eta... A ber, ba. Hemetxe. Venga. Animo. 2 irabazi eta 4 galdu. Guain. Zena galtza tokatzen dela iruditzen zait. Para papam. Ea ba. Nolako partidak gertatzen zizkigun aurretik. A ber, ba. Uchiha! Honek Naruto ikusteziak, Ear, ba. Epa. Bueno, la vuelta castita. Ez, bez, nik esaten galtzi tokatzen. Beno, berdin du, jolas egin behar dira, beraz, praktikatzeko ondo etorri da. Orango, ez! Gol bikaina, bai, ondo kalkulatua eta dena. Bai, próximo yo. Ez, golazo. Ez, ba. Hombre, paetik, hombre. Epa, kampa, jonger. Buah! Bai, gol. Bestearen akatxek erabiltzen ari naiz, gola sartzeko. Argi ikusi da, ez da.
Vale. Con los autoconosiak! Vale. ¡Ay! Vale, gol. ¡Aupa! Piscan acá, piscan acá. Bere buru esatu zegoela. Aita indik? Ez bale main naita, Ai, hortik bari gola. Nere falloa. Akatsa egin dut. Defentsa lantan, beto, oza, baloia pixat txikillo, oza, ondillo, eta ez dit ikusten. Egora. Eso. Nik etxekiat gol hori nola sartu jaten egia esan da, Efektu hartik? Aha, mago! Vale. Guztiz kalkulatu zegoen. Bai, claro. Gol. Ez. Berriro gora. Venga, frontoira. Vale. Hiru botexik. Baten basartu beharko zin, ez?
Ufa, haure irabazin aldiat, 3-4. Vale, a ver, gauza bat begiratuko dut. A ver, dena... Bai, primeran. Vale. A ver, va. Bueno, sortzigarrengo partida. 3 irabazi eta 4 galdu. Rebote horiek. Uix! Ez, hasi gaitu. Ah! Vale, oso ondo. Ui. Ahí va, ona izan dek. Ona izan dek, bai. Pixanaka. Ay, Dios. Ernitxekin ez da Nani-chan. Ondo. Nere falloa. Dudarik gabe, Horro? Bueno. Tiro bikaina. A ver, va. Anil hartu nau. Vale, ondo.
Baina. Bueno, hau galdu dio. Pixkat, baina, bueno, normala dek, ez? Beste plano bat, okei. Vale. Behatzigarren partida dekau. Behatzigarrena. Bosta iru. Bai, ez, hori, hau behatzigarren partida. Bost eta iru. Vale. Bost kaldu eta iru irabazi. Ondo, media ona dek, Ez. Hori egon pasek. Bai, gol! Bikaina! Nik ere ez dakidan nola sortu duen. Vale. Trampan eroriek. Fu. Peru aldao. Pikatu indeke damatik. Bueno, es batek eta ez besteak,
Gola sartu dipa. Ahí va. Pilla ya. Pikatu indek, Batzuk. Vale, ahí. Gol. Ai, holako jende egin jakin inberde tratatzen. Holakotan jokalaria Epa. Ai, fallo técnicos. Ez da egin sartzatako balio duen, baina tira. Ikautazioki. Bueno, gertatzek. Ba, gol. Ay, ya. Ay. Ay. A ver. Vale, listo. Azkenen galdu ingoia, baina ez tekin importa. Ai, ze pena! Ia, gola sartu ja. Kasi. Ez izan jokalario bezala, Horrela, azkenian ez zezu joku, eta ez disfrutatzen, Horrela, holako arazo agadima azkezue, ez ibili jokutan. Bueno, haure galduta. Azkenengo falta.
Para pa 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 pa. Galdo iraz, ez du importa. Deportibidadez jolastu, lasai, kiroltasunez. Gozatuz, bideo jokutan gozatu egin behar da. Gusto gatik jolastu behar da. Ez irabazi nahi hori eta frustrazioa gateratzeko talako gauzak, lasai. Ikasi jolasten lasai, nire txarran hau, baseki txarran nitola. Esan berrik ez itxon, Oiboa, bueno, behak gol. Talertu intziak, ondo. Vale, ondo. Maestro dek. Ondo. Maestro dek. Osa, maixua dek, eta nik etxekat. A ver, zeiteiken. Ni batzutan ikaratuta gabitzen dauk, jendeak iteiken agin. Berriro ez, beti igual agertzetek. Beti igual agertatzezatek. Zergatik hain hauk maizu baten kontra, ez ditu lertzen. Baina zinik etxekat rango ikan. Horain ikan ez daukat, inengo nivelik hartuta. Bueno, behitu, hau, justu kontrakoa. Ai. Nik esan honek episa duzten edekela, baina. Nik joko honen erreboteak batu nahiz izkiatu lortzen, baina Tira. Beha, sartuik. Beak sartuik gola nire partez. Ondo. Ondo zeok. Beto hau justu kontrakoek, tipo majo bat. What? Beharki. Zekin zein diaten. Baizti gola sartu! Oain bai, oain gola sartu.
Para papa. Bueno, azkenengo papa partidu honetan. A ber, zer egiten duen. Maixo baten kontrari naiz, beraz. Galtzeko aukera guztiak ditut. Esperientzi gehiago duelako berak. Hala dirudi bintzat, ez? Turboa. Oh, mama. Ai, gol. Ea ba. 3 eta 5 galtzen. Apa. Gol. Gol. Ez dakit segertatu zaion, erori egin den edo. Ez da inoen agartu. Dakit. Zer gertatu bote zaion. Usten dut erori egin dela, ez? Bai. Bueno, ez ditzateke justua horrela irabaztea. Beraz, ba. Pasiatu egingo dut. Etortzen den bitartean. Ez dakit jona egin den edo zer. Ah, bai, betu. Utsi egin duenez, nik irabazi dut. Bueno, ez nuen nahi horrela irabazi, baina tira. Batzutan gertatzen da, ez da? Okalarin bat. Ah, hor. Vale, a ber, orduan orain. Ikusi behar dugun nola gelditu nahi zen. Urrea bat 3. divisioan, baina... Ze broma klase dago. Ez dut ulertzen. Bueno. Ba, honen arte izan da gaurko partidak. Hau izan da klasifikazio osoa. Hortxe ikusten duzuen nongo eratu nizen. Urrea bat. Nik ez da egin nola egiten duten, baina tira, azkenean orduan 4 eta 6 izan dira. O bosna. Ez da egin nola egiten nizen. A ber. A ver, total es, hori es. A ver, nola regresar, a ver, estática, marcador. Es, azkenengo partiduak ezin ditut jarri. Beto, hemen dago. Oro bat, hementxe, urrea bat, hemen dago. Bueno, ez da horren gaizki. Tira, hementxe utziko dugu, gaurko zuzeneko hau, eta gogoratu, txapelketa martxan dela, Gameirauntziko web atarian duzuela, informazio guztia, besterik gabe, izan untxa, plazer bat izan da zuekin egotegatik, eta hurrengora arte. Agur!